Guberritan ikatza izan da, nik izan dudan saria. Gazta zati bat ta ardoz bete, beharko dudan zagia. Baina olentzerok ez du lertu, egin nion eskaria. Maria etxean ikustea zen nik nahi nuen oparia. Maria etxean ikustea zen nik nahi nuen oparia. Beti eskatu egin ditugu onako eta halako, gure maiteak berriz etxean nahi izan ditugulako. Zotean dirik ez duzu izan sats olentzerorako, tia eskatu behalko duzu gero urte bedirako. Tia eskatu behalko duzu gero urte bedirako. Atera gara irua balkoien ertzera, kalean dago giro umelta hotzera. Kantatu beharko dugu guztiok batera, saioa amaitzean. Kalera, kalera, saioa amaitzean. Kalera, kalera. Itzegin behar data, jartzen ba arretan, herrian on baitere jandago aseta. Eta hautsi behar dugu atea krisketa, hortarako onena kalea beteta, hortarako onena kalea beteta. Jasanak ditugu herri honetan, mila borroka eta gudu, ta lortuak ere borrokakin, hamaika mila helburu. Nik gauza bat baite ere kata seguru, gure oiu ez gino hot albai janaz berotuko dugu. Itza eman behar da parretan, horrekin beharra xitan. Zenbait lotan daude sofaetan, hasi mugitzen politika. Zenbait persona aste burutan, urrutikan da bisita. Bihar manifada txaldean da, horrekin daukagu zita. Saiyan de kalabuna, adora.
Thank you.